mila esker etortzeagatik. Lehenik eta behin, guk uste dugu kontestu politikoari erreparatu behar diogula, labur baldin bada ere, eta orain dela gutxi bete dira 2 urte kartzelatik atera nintzela, eta kartzelan sartzen zarenean, hemen jende jakingo du, zenbaki bat ematen dizute, zenbaki penitentziario bat, eta zenbaki horrekin egiten duzu hango bizitza, ekonomatoa, eskaera kanpora, eta barrez. Horri pentsatu dut nola labortu daiteke zenbaki batean, ogi zenbakitan Espainiar Estatuaren egoera, eta pentsatu izan dut momentu historiko konkretu honetan, Espainiar Estatua zenbaki hauetan laburtu daitekela. Bat 3-5, bat 5-5. Ero beste era batetara esan da, 155 eta 155. Guk uste dugu momentu honetan, alor sozialetik begiratuta 155 norabide bat oso argi planteatzen dula, eta beste alde batetik alor nazionalean eta askatasun demokratikoaren alorrean 155 beste norabide oso garbi bat planteatzen duela. Beraz, guk uste dugu fase historiko honetan bi zenbaki horietan laburtzen dela Hego Euskal Herriari dagokionez eta Espainiar Estatuari dagokionez. Beraz, errepaso bat egiten baldin badugu, kontestuari so egiten baldin badiogu, eta uste dugu hori egin behar dela, hemen aipatu izan du da, berriz ere hauteskundea datozela, baina hauteskundea datoz konkretuki kontestu zehatz honetan, eta kontestua da guretzat funtsezkoa. Guk gaur hemen, berriz ere azpimarratu nahi dugu gauza bat. Eta da, azken 40 urtetako errepasoa egiten baldin badugu, fase historiko luze honen errepasoa egiten baldin badugu, ezker independentistak ondorio batzuk atera ditu, eta ateratzen ditu, eta konstatazio batzuk ere egiten ditu. 40 urte luze hauetan, batasunereko aukerak egon dira, eta zatituak ere egon gera. Sibertan batasunerako aukera bat ireki zen eta zatitu ginen, handik 10 urtetara Lizarra Garazin batu egin ginen eta zatitu ginen, Ibarretxe planaren inguruan batasuna ere posible izan duzen, eta kontestu honetan esaten ari garena da berriz ere 4. aukera bat dago herri honetan batasunerako. Eta beraz, garrantzi horrekin ekiten dio EH Bildu eta ezker independentistak fase politikoni. Aukera bat badago, kontestu zehaz batean, involuzio demokratikoaren aurrean, baina berriz ere leiho bat irekia dago, eta uste dugu kontestuak irekitzerakoan, kontestu aztertzerakoan hori guztiz kontuan hartu behar dugu. Kontestutik haratago, gaur lehenik eta behin, guk aitortu nahi dugu zuek guztiak egiten duzuten lan. Hau da, gure alkate, gure zinegotzie, gure batzarkidek egiten duten lan. Zergaitik esaten dugu hau? Esaten dugu hau bi arrazoiengatik. Lehenengoa da, enkesta guztietan badagola balore bat beti ere EH Bildu guztien gainetik jartzen duena. Jendeak errekonozitzen diona, eta balore hori zintzotasuna da. Eta gure ustez hori ohore bada. Ezkerraren baloreetan oinarritutako oso balore importantea delako. Eta guretzat hori zuek zarete, zuek egiten dezuten lana, eta lan horren fruituz herriak horrela perzibitzen du ezker independentista. Eta zintzoa gara ere errekonozitzerakoan gauza batzuk ongi egiten ditugula eta beste batzuk ezain ongi. Eta hau politikan nahiko berreitasuna da. Zene eta hemen mundu guztiak gauza guztiak ondo egiten ditugu ezik. Guk gauza batzuk ondo egiten ditugu eta beste batzuk ez segurazki. Baina badago bi ezberdintasun besteekin konparatuta. Bat, onartu egiten dugu eta bi, ikasi egiten dugu. Eta beraz, ikasiz aurrera egiten dugu. Beraz, nik hemen zaudeten guztioi, mila esker, eskerrak eman nahi dizkizuet, zuen zaretelako herrietan, auzoetan eta toki guztietan ezker independentistaren proiektzioa. Eta beraz, proiektzio horretatik eraiki daiteke hegemonia kulturala eta hegemonia politikoa gure herrian. Hirugarren erreflexioa egin nahiko nuke. Gure proiektua, askotan aipatzen da, zein da ezker independentistak herri honentzako duen proiektua. Eta batzuk eta bestek egoten dira saiatzen, nolabait ere Gipuzkoatik, nire herritik, zemotatako proiektua planteatzen duen ezker independentista hausnartzen, eztabaidatzen eta mahai gainean jartzen. Nik esango nuke gauza bat askotan
mahai gainean jartzen ez dena. Azkenean, Gipuzkoarrok dauzkagun arazoak badira batzuk oso gureak direnak. Baina nik esango nuke gure proiektu askatzaileari buruz hitz egiterakoan badagoela ere konstatazio bat egin beharrekoa. Eta zein da konstatazio hori? Azkenean munduak dituen erronkak eta guk ditugun erronkak nahiko paretsuak dira. Hau da, hemen herri txiki batetik hitz egiten baldin badugu ere, segurazki estrukturalak diren arazoak eta estrukturalak diren arazo horiei proiektuak planteatzerakoan ez gera hain ezberdinak. Eta zeintzuk dira gure ustez dauden erronkak. Gure ustez dauden erronkak oso sinpleki horrela laburtu daitezke. Hemen Gipuzkoan, Euskal Herrian, Estatuan eta munduan. Nola sortzen da eta nor sortzen du aberastasuna eta nola banatzen da. Hori da erronka bat. Bigarrenik, eliteak baitu duten demokrazia nola berreskuratzen dugu. Hau da, hauteskundeetara aurkezten ez diren sektore oligarkiko, finantziero, mediatiko horiek baitu egin dute demokrazia eta beraz nola berreskuratzen dugu demokrazia hori herritarrentzat eta herrientzat. Hori da beste erronka handi bat. Hirugarrenik, nola egiten diogun aurre kapitalismoak basatiki zalantzan eta arriskuan jartzen ari diren materialak diren baldintzei bizitza garatzeko planeta honetan. Ero bestera batetara esatera, nola egiten dugun kudeaketa bat, sistema ekonomiko bat, sistema produktibo eta ekonomiko bat, kontuan hartzen duena, nola baitere, gu mugatuak diren errekursoak dituen planeta batean gaudela. Eta beraz, nola geran kapaz ezkerreko baloretatik jendeari esateko argita garbi erronka hauen aurrean oso arduratsu jokatu behar dugula. Eta bukatzeko, esango nuke, zein da azken finean guztion artean daukagun erronka? Berdintasunarena. Berdintasuna da guretzat faktore klabea. Berdintasuna zertan, berdintasuna gauza guztietan. Eta horregatik, ezker independentistak argita garbi planteatzen du proiektu bat berdintasunean oinarritzen dena. Herrien arteko berdintasunean eta pertsonen arteko berdintasunean. Azken finean, ezker independentistak Euskal Errepublikaren aldeko apustua egiten duenean, berdinen arteko errepublika baten aldeko apustua egiten duelako. Horrek esan nahi du guztiarekin, berdinen arteko errepublika bat nahi dugu eta horren alde ari gara lanean. Eta guzti hori lotzen duen proiektua guretzat proiektu nazional bada. Proiektu nazional askatzaile bat. Proiektu nazional transformatzaile bat. Eta guk uste dugu hori dela bidea. Eta horregatik gaudela lanean. Eta horregatik konprometitzen garela gure herriarekin. Zentzu horretan, gure proiektuak proposamen zehatzak behar ditu. Proposamen solventeak, proposamen egingarriak. Eta proposamen horiek dira gu Gipuzkoarroi momentu konkretu eta fase historiko honetan egin behar diegunak. Gu uste dugu, eta horrela planteatzen dugu gaur hemen, Gipuzkoak lidergoa hartu dezakela halako eraikuntza prozesu batean. Konbentzituta gaude Gipuzkoak badituela hainbat kultura adibide, hainbat adimen intelektual, ekonomiko eta abarrak izateko abanguardia Euskal Herri berri baten aldeko apustu horretan. Eta konbentzimendu osoa daukagu horretaz. Baina konbentzimendu osoa daukagu ere hori beste aliantza mota batetatik pasatzen dela, beste proposamen batzutatik pasatzen dela, eta beste hildo politiko batetik pasatzen dela. Zera eta garbi esan dezagun. Egun Gipuzkoan dagoen gobernua atzera begirako gobernu bat da. Eta beraz atzera begiratzen duna. Guk konbentzituta gaude, Gipuzkoak badituela baliabideak izateko abanguardia Euskal Herrian eta Euskal Herriari aportatzeko eredu sozioekonomiko, sozial, kultural eta instituzional berri bat eta berritu bat. Municipioetatik eta herrietatik eraikitzen dena eta gainera jendea jartzen duna zentralidade guztian, zentralidade ekonomiko, politikoan, zentralidadean jendea jartzen duena. Guk uste dugu Espainian Estatua guretzat hipoteka latz bat besterik ez dela. Eta guk uste dugu aliantza politika batzuk
Euskal Herriarentzat eta Gipuzkoarentzat hipoteka latzak direla. Zergatik esaten dugu hau? Esaten dugu hau, baliabide guzti horiekin Gipuzkoak beste motatako jendarte oraindik aurreratuagoa, oraindik hobeagoa eraiki dezakela. Eta zein da horretarako eredua? Gutxienez, eta batzuk horretan ere gure ustez oker daude, Gipuzkoa konparatu behar da eta Euskal Herria konparatu behar da ez hegoaldean egon daitezken beste regio batzuekin. Eta erretza da egitea konparazio hori. Bada alderdi bat herri honetan etengabean egiten duna hori. Baina hori konparaketa erretza da. Eta gainera ez da oso justua. Porque herrialde horiek ez badaude garatuak dira besteak beste tokiko oligarkiek eta tokiko jauntxoek ez dutelako inongo pausorik eman garapen horretarako. Guk herrialde garatuenekin konpetitu nahi dugu. Guk herrialde garatuenei begiratzen dugu. Eta zentzu horretan esaten duguna da, hipotekak altxatu egin behar dira, eta Gipuzkoatik hasita Euskal Herria beste fase batean kokatu behar dugu. Beste eredu sozioekonomiko batean, beste eredu instituzional eta politikoan, beste eredu demokratikoan, berdintasunean. Eta gure ustez, zentzu horretan askotan esaten dugu, guk herrialde nordikoei begiratu egiten diogula. Ero herrialde nordikoek eman zuten bertsiorik hoberenera begiratzen dugula. Hori da EH Bilduk egiten duen planteamendua. Zoritxarrez, eta bukatzen juko naiz, egun daukagun gobernua, diputazioan, beste norabide batean dago eraikia, eta beste norabide batean doa. Zergatik, zertan daude ados? Guk PNV-PSOeko gobernuak ikusten ditugunean, egiten dugun galdera da, zertan zaudete ados? Ez zaudete ados nazional ikuspuntuan? Bueno, hori zilegi izan daiteke. Ez zaudete ados elkar bizitzaren planteamenduan? Orain dela gutxi alderdi sozialistak adibidez, tortura dosierra mai gainean jarri zenean esan zuen hori beraiek ez zutela konpartitzen. Eta beraz, elkarbizitza planteamendutan ere ez zaudete ados. Eredu sozialean agian gertuago zaudete, baina printzipioz ere etzineten ados egon behar. Arazoa da, zoritxarrez, herri honetan, eta lehen aipatu dut demokrazia berreskuratu behar dela, azkenean politika fiskala ez dituztela erabakitzen parlamentuak eta batzar nagusiak. Zer eta azken erreforma fiskala herri honetan erabaki duena, Iberdrola izan da, mai gainean jarri zuenean, zerga sozietatea ikutzen baldin bazen bere egoitza soziala eramango zuela Madrilera. Hau askotan esan dut, inor ez dit erantzun, beraz ematen dut, suposatzen dut, hau egia dela. Orain arte ez dut esan izena, gaur izena esango dut, aber norbaitek erantzuten dian. Nik esaten dudana da, Iberdrolak inposatu duela reforma fiskala herri honetan. Eta mehatxu bat egin zula. Eta mehatxua izan zen oso garbia, Katalunian egin duten bezala. Zerga sozietatea ikutzen baldin bada herri honetan, gu bakoaz gure egoitza sozialarekin Madrilera. Ea, oraingoan erantzuten diguten. Eta hori da herri honetan gertatzen ari dena. Eta halako gobernuek atzera begira jartzen gaituzte. Halako gobernuek hipotekatu egiten gaituzte. Nosotros consideramos que Gipuzkoa tiene las capacidades intelectuales, sociales, económicas, políticas e institucionales suficientes para convertirse en vanguardia no solo de su propio territorio, sino del conjunto del país. Y para poner a este país en donde queremos que este país esté, que es en un país de iguales, que mira al futuro con responsabilidad, a construir una república de iguales que permita que este país juegue la liga de los grandes y no la liga de los pequeños. Y que considera que hoy seguir hipotecando nuestro futuro a la pertenencia a un Estado que nos lastra económica y políticamente es un mal negocio. Por eso lo que decimos es que hay que construir nuevas alianzas también en Gipuzkoa, pero para poner a Gipuzkoa donde Gipuzkoa se merece y para poner al país donde el país se merece. Aliantza politika berriak behar ditugu. Eta ez bakarrik Gipuzkoan, baita Euskal Herrian ere bai. Eta ez bakarrik alderdi politikoen artean. Alderdi politikoak egon behar gera, baina hortik haratago herri bat egon behar da hori bultzatuz. Nik badakizute beti ere baikorra izan naizela. Beti ere, Don Optimo deitzen ziaten gartzelan.
eta horrela jarraitzen dut esaten. Baina nik ere askotan gauza asko esan ditut, eta jendeak gauza bat onartzen dit. Normalean, egia esaten dudala beti, eta normalean azertatu egiten dudala. Bueno, nik esango dizuet, ezker independentista Gipuzkoan eta Euskal Herrian oroak, baina Gipuzkoan goruzko joera du momentu honetan. Hori da esan nahi dizudana. Ezker independentista momentu honetan Gipuzkoan eta Euskal Herrian goruzko joera batean dago termino elektoraletan. Ezker independentistak eta EH Bildu gaur esan nahi dute hemen gaudela. Hemen gaudela. Egin dugula egin beharreko lan guztiak. Eta badaukagula proiektu bat Gipuzkoarrei eskaintzeko. Eta bide horretan aurkitu nahi ditugula bide lagunak. Baina gu jarraituko dugula ardura politiko osoz, herri honen aldeko apustua egiten eta herri honen alde daukagun hoberena ematen. Horretara animatu egiten zaituztet, goruntzuaz, gora gojun behar da, irabazi egin behar da, eta gehien bat herri honen zerbitzura jarraitu behar da, eta beraz mila esker hori egiteagatik egunero.